Kaixo, Mai Agirre naiz, 17 urte ditut eta Ordizin bizi naiz. Nire afizioa eskalada da, eta aurten adibidez Euskadiko bloke txapelketa irabazi dut. Herri polit bat eta hemen oso gustuak bizi naiz. Daun herri giroa eta antolatzen dien ekintzak eta festak. Ez daula rokodromoik eta bazion garai baten, baino kendu zuten, eta izkenen jendei kirola ezagutzeko aukera kentzei oso. Txikitatik ibili naiz beti zintzilik eta arboletan, baino 6 urtekin apuntatu nintzen Tolosako kiroldegiko kursiotan. Josune berezi hartu behar, eta gero Ainize Belar eta Aizea Oses, hemen Euskaldunek, eta referente handik die.